Odei eta San, berrikitan bere isitako bikotea zirezte. Eta orain artean, zuekin bizi izan den Sakurraren zaintza antolatu behar duzue. Odei hasita, Iruna Bertso 8 tipian. Izan astelenetik ostiraletara, Sakurrarekin pozik ibili oigara. Baina momentu untan, ara gure traba, aur bat partekatzea erresagoa da. Aur bat partekatzea erresagoa da. Nik aur bat utzi nuen, bakea helburuz, Sakurra ezagutzen dut gainera buruz. Aspertua naiz horrekin beti uf. Zuk astean zehartan, nik ba aste buruz. Zuk astean zehartan, nik ba aste buruz. Naizta kolpetik hasi den gure disputa, zure umore ona, ainola izkuta. Eun osoan nerekin, ta etzazu uka, zurekin kukusuak hartuko dituta. Zurekin kukusuak hartuko dituta. Beti zabiltza odein bota zainbat piko, ez dut hemen bakean luzaz atxikiko. Sakurra eta zuzeu ez ditut begiko, bainan ez zira beden xanpaka hasiko. Bainan ez zira beden xanpaka hasiko. Orain zaunka astea litzake okerra, zertan gehiago nahasi gaizki den bazterra. Lasai atxemana dut irten bide derra, neretzat zakurrazuk erosi amzterra. Neretzat txakurrazuk erosi amzterra. Amzterrarekin lasai egonen naiz segur, bakarriko egoitea ere naiz beldur. Zurekin hainbat urte, beti buru makur, urosago bizi naiz beraz erragur. Urosago bizi naiz beraz erragur.